Ongi etorri beste bideo batera. Gaur gure seriarekin jarraituko dugu. Hemen ere zuriak berdinketa lortu egin behar du. Eta amaiera artistiko hau, asko gustatzen zait, benetako partida bat dirudielako. Jakin behar dugu gauza bat, eta hori da, Gaztelu Alfilen kontra berdinketa dela. Gazteluak ezin dio irabazi Alfil bati. Eta lehenengo mugimendua, hori kontuan atzen badin badugu nahiko erraza da. Eta hori da Alfila F3. Zergatik, orain, beltzak defendatu egin behar duelako bere alfila. Eta orain, jakerik ez dauka. Vale? Eta bide batez, hoia jaten baldin badu, Gaztelua delaukin, alfila C6, Gaztelua D6, hau berdinketa. Lehen esan dugun bezala. Beraz, alfila F3 eta gero, Gaztelua C4 jokatu egin behar da. Eta orain, magia dator. Alfila D5. Gaztelua eta alfila aldi berean erasotuz. Lenda bezi ikusiko dugu aldaera polita eta gero ikusiko ditugu besteak. Egetatzen da, beltzak alfila jaten baldin badu. Alfila D5. D7. Eta orain ikusten dugu zergetarako balio du alfila D5. Gaztelua delau, ezin delako jolaz jokatu, eta Gaztelua C8 ere ezin da jolaztu. Baina, zegetatzen da, gehoia izaltzen baldin badugu. Gaztelua C7. Orain, erregea H8. Gehoia eskoratzeko bakarrik. Gehoia janeteke, eta orain, hau, errege itotal. Zegetatzen da, erregia, Gaztelua C6 ordez, jake baten baldin badugu orain. Gaztelua gelau jake. Erregea F8, Gaztelua G8, erregea E7, Gaztelua G7, erregea D6. Urrengo mugimenduan koroazioa saiesteko Gaztelua G8 jokatu egin behar da, eta horrela errepikatuko ditugu mugimenduak. Bueno, guazen alfila D5 eta gero ikustea. Hemen Gazteluak edo beltzak aukera asko ditu. Lehen da bizi, zegeratzen da, xake ematen baldin badugu. Gazteluak gelau. Erregea F8, noski ezin da jan lehenengo aldaera berdina sartzen garelako. Alfila D7, erregea E7, Gaztelua G7, jake, erregea F6, Gaztelua H7, alfila E4, Gaztelua metxatuz, Gaztelua H6, erregea E7, diagonala mantenduz, berdin dioze diagonalean, alfila H3 dibidez hemen, alfila C6, horreratzeko metxekin, Gaztelua H7, erregea E8, erregea C3 saiatuz adibidez, baina D7 eta berdinketa lortzen da, ze ezin da, baina alfila entregatu. Baina jake ezan okera bakarra. Mantentzeko alfilaren protekzioa, Gaztelua C1 ere jokatu dezakegu. Erregea F8, eta orain jaten baldin bada alfila D5, D7, Gaztelua F1, eta lehen geunden aldaera antzekoan gaude, non beltzak ezin du koroazioa ekiditu eta berdinketa lortzen da. Eta bukatzeko Gaztelua C5. Eta zaiena da alfila E6, Gaztelua A5, hemendik xakeak emateko,
erregia F6, begira gerturatzen, gaztelua A7, alfila E8, mugimendu bakarra, erregia ziru adibidez gerturatzeko, erregia 6 eta horrengo mugimenduan, begira aurreratuko dugu, berdinketa lortuz. Hau izan da dena, eskerrik asko hori egoteagatik eta beste bideo batera arte.